Sagu printzesa. Bazen behin sagu familia bat, Japongo arrozadi handi batetan ongi gorderik bizi zena. Aita, nahiko arroa zen, eta tribuko errege izan nahi zuenez, sagu errege deitzen zioten. Bazuen alaba bat guztiz ederra eta liraina bera, sagu printzesa. Hain zen ederra, non bere gurasoek ez baitzioten edozeinekin jolasten usten. Eskontzeko garaia etorri zitzaionean, bere aitak ez zuen edozeinekin eskondu nahi, noski, sagu batekin ez behintzat, hori inolaz ere ez. Aita, eta norekin eskonduko nauzu orduan? Mundu honetako pertsonaiarik indartsuenarekin eskonduko zaitut. Baina, norrote zen pertsonaia hori? Bazuen sagu erregek osaba guztiz jakintsu bat eta harengana jo zuen. Nire ustez, eguzkia da munduko pertsonaiarik indartsuena eta boteretsuena. Ura gabe, arroza berea ere ez baita heltzen. Zoaz eguzkiaren bila. Eta eguzkiaren bila abiatu zen, mendirik handienaren puntatik hortzadar baten laguntzaz. Azkenik, mendebaleko aitzuloan aurkitu zuen lotan. Zer nahi duzu nigandik, anaia txikia? Nire alabaren eskoa eskaini nahi dizut, zurekin eskondu nahi nuke, mundu honetako boteretsuena zu baitzara, nire osabak esan didanez. Bihotzez eskertzen dizut, gustura eskonduko nintzateke zure alabarekin, baina ezin dut. Odeia, ni baino boteretsuagoa baita. Ikus bestela, aurrean jartzen zaidanean, ezin argitu izaten dut lurra. Zoaz odeiaren bila. Hori entzunik, odeiaren gana jo zuen, eta lotan aurkitu zuen hegoaldeko aitzulean. Zer nahi duzu, anaia txikia? Nire alabaren eskoa eskaini nahi dizut. Zurekin eskondu nahi nuke, zu baitzara boteretsuena, eguzkiak esan didanez. Eguzkia, oker dabil. Pozik eskonduko nintzateke, baina ezin dut. Haizea, ni baino indartsuagoa da. Ikus bestela, ark gogor jotzen duenean, aurrean hartu eta berak nahi duen lekura eramaten hau. Zoaz haizearen bila. Hitzok entzunik haizearen bila abiatu zen zeruan zehar, eta ekialdeko aitzuloan aurkitu zuen lotan. Sartzen ikusi zuelarik, barrez galdetu zion. Zer nahi duzu nigandik, anaia txikia? Nire alabaren eskoa eskaini nahi dizut, zurekin eskondu nahi nuke, zu baitzara boteretsuena, odeiak esan didanez. Ez naiz ni indartsuena, odeia oker dabil. Gizonek egin dute norma, ni baino indartsuagoa da. Zerenik, nire indar guztiaz ere ezin baitut bota, zoaz hormaren bila. Eta han joan zen, sagu errege gizonek egindako hormaren bila, eta arroza diertzean aurkitu zuen. Zer nahi duzu nigandik, anaia txikia? Nire alabaren eskoa eskaini nahi dizut. Zurekin eskondu nahi nuke. Zu baitzara mundu honetako indartsuena, haizeak esan didanez. Haizeak ez daki zer esaten duen. Aitzuloan bizi den sagu grisa, ni baino indartsuagoa da. Bere hortz txiki eta zorrotzez, koska eta koska, nire adreilu denak ia jan ditu, eta martxa honetan laster botako nau lurrera. Zoa sagu grisaren bila. Eta ibilaldi hauek guztiak egin ondoren, sagu erregek azkenik bere gogoz kontra baina beste sagu batekin eskondu behar izan zuen bere alaba. Eta ez uste hau asko tristetu zenik. Aspalditxotik ezagutzen zuten elkar, eta behin baino gehiagotan elkar ikusi ere bai, aitaren eskutuan.